Izenburuaz, esan nahi dut, hor programan agiri dena eta erabiliko dudana pixkat ezberdinak direla, segure Euskaltzainburu jaunak alako egitura bat bidera eman zigun, eta orduan horren arabera egokitu dugu esan beharrekoa gutxi asko urrengo gatozen hirurok. Arantzazuri aipamon bat egin gabe ezin utz nezake. Gandiaga topagun honetan, orain 50 urte, Euskara Batuaren hasia landare bihurtu zenean, gure belaunaldiko gazteegia ginen, da ez ginen orduan lekuko izan. Baina, arrezkero erromesaldi asko eginak gara, ez Errodrigo Txubaltzategikoren arditxabola bizitatzera, baina bai Arantzazuko artxibo bibliotekara ederre horretan murgiltzera, eta gogoratu nahi dut Kandido Zubizarreta zena, eta gogoratu nahi ditut aurretiko Euskararekin lotura izan duten Ignacio Maetxebarria, bere bidez ezagutu dugu neurri baten Arantzazuko erromantze mundu hori, berak ikertu zuelako, Errodrigo Txubaltzategiko erdu honata entzuxu, aita zuria arotza data, arren esan bat eidazu, egin daiela ermitatxo bat, deitxona Arantzazu, irulatatxo, zazpite ilatxo, nunbaizten askoko ditu. Kandido Izagirreren bokabulario basko de Arantzazu oinate, ahoskotasunaren izpilu ederra, oinati eta inguruetako iztegiekin, Luis Villasante Euskaltzainburua, mila biderra ipatua eta gehiago ez da zertan, Salvatore Michelena, hogei kanta Arantzazuko, zeinetan Errodrigo Txuren balada erromantzia horren kopla batzuk kantatzen baitira, Aita Lizarralderen Arantzazuri buruzko kanta bilduma, aipatu nahi dut, Alustiz Astiri, Lioaren penak, eta eten Salvatoren, eta Vitoriano Gandiaga, nola ez? Etengabeko historia baten, luze baten katebegiak, Arantzazuk euskerarekin, herri hizkera eta literaturarekin, literatura handuarekin eta hizkuntza literaturarekin, azterketan, ibilbide luze emankorrean fruitu eman dutenak eta katebegi izan direnak. Bigarren aurrepuntu bat, Azkue. Azkue, mendaurren honetan, niretzako erdibidean dagoen jaun bat eta Euskaltzaindiaren kasuan jaun garrantzitsu bata. Orain, 50 urte, ipini zituen Euskara Batuak zimendu nagusiak artean ereindako, orduko landarea artean ereindako hasia erne eta landare bihurtu izanari eskarrak da. Akademiaren sorreratik, atzoera ipatu zen hemen, bazegoen Euskara Batuaren leia eta asmoa. Agian, gudatearen uholdeak harrapatu ez bagintu lehenago erneko zena. Azkueri zor diogu, Euskaltzaindia erakundea sortu aurretik ere, azkenean Euskaltzaindiaren hildo nagusi izan diren zerak, ikerketa eta arloak. Lehen bizia aipatu nahi dut, neuri dagokidana dalako, dialektologia alderdia. Dialektologiaren hildotik, gaurko euskararen herrizkeren atlasaren sorburuan, ark 24-25 urte inguruan, erizkizunde irukoitza izenburupean egin zituen, eta bere lankideekin egin zituen inkestak dira. Gero, beste metodologia askoz ere, zehatzago eta modernoago batez, gauzatuko bazen ere, gaur egun ia amaitzetik hurbil daukagun eta hori. Lexikografia dugu beste hildo bat, baina lexikografiaren kontu horretan ere, esan beharra dago, Azkue Euskaltzainburu, lehen Euskaltzainburu izendatu bazen, artean, artea, nola esango dut, arreo, edo dote arreo garrantzitsu bat sekarrelako zen besteak beste, eta hori zen Diccionario Basko-Español-Frances delakoa, ezta? 5-6 urteetan argitara eman zena. Morfologia baska, ni 80an sartu nintzen irakasle deustun,
eta lehen urteetan behintzat hainbat etekin atera genion Azkueren morfologia baska horri, irakaste orduan. Da hori da azken baten gramatikaren aldetik Azkuek ipini zuen lehenengo oin finkoa. Da bide batez esateko, irakurtzea gomendatzen dizuet, ze gainera entretenigarria da gauza askotan. Hiztegia dago oinean, da hortik berak bildu zuen ete material inguruko asko monografiara bideratu zituen. Herri literaturan, aipatu beharrekoak ditut, batetik Cancionero Popular Basko, bere argitaraldi diferenteetan, eta bestetik nola ez Euskal Herriaren jakintza, 4 liburukitan argitaratu izan dena. Mitxelenak, epaitzen du Azkueren hiztegia dialektala eta historikoa zela, esanez bere zerean Euskaltzaindiak reprint bat atera zuen, 84an edor, eta hori ere gomendagarria da ez bakarrik edizio reprint hori baizik eta Mitxelenak aurretik egiten dion sarrera ederra, sarrera eta kritika. Mitxelenaren kritika batez ere testuen transmisioaren aldetik doa, hau da idatzizkoan gertatzen diren kontuekin, ez da inbeste sartzen ahoskoan, baina nola nahi ere, lore ederrak egiten dizkio, esanez, el diccionario de Azkue no es ni como trabajo de hombre podría serlo, el inventario total y perfecto del léxico vasco, pero es, por mucho, la obra que más se aproxima a esta meta ideal e imposible de alcanzar. El léxico de una lengua viva es, por otra parte, algo que no se deja de abarcar. Azkueren hiztegian puntutxu bat aipatu nahi dut, dialektal eta historiko izateaz gainera, da hiztegi etnografikoaren neurri baten. Adibide bi emango ditut. Hitz bat jartzen du, sarrera bat, padartza. Hau, Javier Calzacortak eman ditu arrau, ermitazgo, cargo de ermitaño. Markinan bilduta, baina ematen duen adibidea da, Aretxinagako padartzea semengo aguazilaren kontura dago, azken baten adibide etnografiko bat. Laiari hitza, goldaketan erabiltzen dan, erabiltzen ziren laien kontuan, laia zer den azalduaz batera ematen dizkigu, lerroan laiaketan aritzen ziren langile edo nekazari diferenteen izenak, personak lehengo bigarren hirugarren etnografikoa da. Bueno, azken puntu bat, Azkueren kontua, eta da ondorenean izan duen eragina. Ahoskotasunaren gordailu importante izanaz gainera, ondoko belaunalditan izan duen eragina. Zesanik ez, Domingo Agirreren Garoan, eta zesanik ez, Jokin Zaitegi, Eusebio Erkiaga, aipatuko ditut, baina beste belaunaldi luzeetan. Euskara Batua finkatu aurreko egoera gure artean, sartaldeaz harinaz, Bizkai parteaz batez be. Egia esan, guduak Euskararen bizitzan galerarik handiena, nik bizi izan dudanaren eta nik ikusi izan dudanaren arabera Bizkaira eta Bilboko hirigunera ekarri zuela esan daiteke. Basamortu, eremu gehatu zen, 20. mendearen lehen erenean, goraka zetorren Bilbo inguru hori, ez da? Kontuan hartu, Euskadi egunkaria, kontuan hartu Ekin Asterokoa, kontuan hartu Jaungoiko Sale eren inguruko movimentua Zornotzan, eta hor loratu ziren idazle belaunaldi gazteak, ez da? Kirikino, Lauaxeta, Mañariko, Euskiza, Ibargutxi, eta Andana bat. Giroa estumedar bihurtu zenean, bideak erdizarratu ziren, eta ez dago gaizki gogoratzea, Euskaltzaindia bera bihurtu zela, hainbeste gizarte ekitalderen aterbe gizarte zibilian, ez da euskerazko eskolak, eta teatro, eta beste zeregin herri ekimen batzuetan. Bizkaiko bertso txapelketa, atzo Amaia Jauregizarrek aipatu zuena arratsaldeko saioan, ere, orduan hor 18-62 bitartean, Bilboko arenalean egin zen, gero etenda geratu zen. Eta 67an sortu zen
beste euskararen egarri horrek bultzatuta euskara saleak izeneko erakundea. Hasieran sorrera bera oso importantea izen zen. Gero, etekinak bakoitzak epai ditzake. Da, Eliza ere aipatu nahi dut, ze garai haretan, eta ni doktrina azken baten izan zen euskararen sarrera lehen da biziko eukik nuena Morgako nire herrian. Doktrina izan zen, entzutez euskara ikasteko, euskara orduko landu samarra ikasteko bide xume bat. Eta Kerexetaren eguneroko mesa izan zen, nabil 60 urte buelta horretan, Eliz giroan, da orduan gaur baino Elizak jende gehiago eta indar gehiago zeukan gizartean, hori izan zen beste zerbait, ez da. Egon zen beste polotxo bat ere, lehen aipatu dut Jaungoiko Sale Zornotzakoa, baina gerra ondoren, Zornotzan, horren ordezko movimentu bat behar bada Aita Santiona Indiagan personalizatua sortu zen. Eta hor, ez lehenko indarez, baina bere apaltasunean, Larrako konbentu horretatik, 54an 1000 euskal olerki eder, eta jolasketa gerotxeago, da, egunkaririk edo aldizkaririk atera ezinik Karmengo argia, egutegi gisa lehengo, eta gero Karmengo, egutegia, galerazi, behin egin, behin galerazi, da azkenean gaur egun dio, zorionez bizirik dirauen Karmen aldizkaria, ez da. Sartaldearen, urrengo puntu bat, sartaldearen ekarpen euskara batuari, batez ere lehen urteetan, hau da, 78tik ondoko zeretan. Ez da giden poratxatu gana bilezan. Aipatu nahi dut, batetik, Anaitasuna aldizkaria eta Imanol Berriatua. Por cierto, aldizkaria, Foruko komentuan 53an oker ez banago sortu zen. Nahiko goiztiar ibili zen, ez da gini besterik zegoen ordu horretan. Gero Bilbot hartu zen, nola baita esateko, edo Bilbon errotu zen, eta beste 30 urte luzez. Baina nik esango nuke euskara batuaren ibilbidean Imanol Berriatuaren papera oso garrantzitsua izan zela eta gaur ere gogoantzekoa. Ez dute aipatu gari gutzi nahi Gabriel Aresti eta beran inguruko belaunaldi gaztea, eta Xabier Quintana begure artean daukagu. Hori izan zen Bilboko uholdea, ez da? Egon zan beste alegintxo bat ere, hortik ez zuen jo euskara batuak, baina egon zan beste alegintxo bat ere, nik uste dut urrunetik ikusita aipamena merezi duena. Zan Bizkaitar bat, Gernikar bat, Iruñean bizizena, Jose Bastarretxea Oskilazo, baina 72an argitaratu zuen itxaropenan Kurloiak izeneko liburu bat, obra bat. Kurloiak zer zen, Mogelen denporan Peru abarka izan zen moduan, etzen obra literario bat bakarrik. Baizik eta esan, hizkuntza saio bat. Hizkuntza saio bat, eta bere sarreran aipatzen du, nola ikusten duen orduko aproba alegin horietan, euskara batuak nolakoa izan behar lukeen, ze gustu euki behar lukeen, eta kontuan hartzekoa. Eta ezin nahi pagatu gabe, daitezke baita ere, Bizkaik aldeko idazle eta euskaltzale askok gerra ondoren ere Azkueren Gipuzkera osotuaren bidetik jarraitu zuten. Grafian batzuk amore eman da beste batzuk amore eman gabe. Baina hori ere azken baten baturako bidea zen. Baturako bideak ziren moduan Jokin Zaitegi doi Binegabitiak gerra ondoren euren gogoetak, filosofiaz eta saio kontuan egiten zituzten lanak. Da hor aipatu gabe ezin utzi Eusebio Orkiaga bat edo Linoak Esolo bat, ezta? Eta azkenik aipatu nahi dut, Derioko ikastaroa, eta Derioko ikastaroa 70an sortu zen horretan, hau da Batasunaren sortu edo loratu ostetxoan, hor, egon zen gure artean, beste idazle bat aipagarria dena, eta da Mikel Zarate. Eta Mikel Zaratek lan asko egin zituen, baina bat aipatuko nuke, batuari buruz, bere aportaziorik praktikoena izan zelako, aurgintza minetan, 75 okerrezpanago. Gaur eguko egoera etorri eta pixka bat, bakarrik esan, kritikoago nago, hau da, Bizkaiko gaurko euskara batuzko produkzio horretan, ez naiz ari produkzio zientifikoaz edo produkzio
terminologia kontu horrezaz, baizik eta gehiago ari naiz literaturaz, edo antzerkiaz, edo zineaz, edo telebistaz, edabidez, horrezaz apur bat kritikoago nago hain zuzen ere, ez dudalako sumatzen idazle askotan, sartaldekoak direnik ere, ez zaila igarten. Hau da, atzo Xuberotarrak Bedaixagarrak esan zuen bozala, balako disoziazio edo bikoizte bat gertatzen da neurri askotan. Hau da, guk badarabilgu registro bat, geuria dena, baina gero idazteko orduan, beste registro batera aldatzen gara. Hau, batez ere, errezagoa da, distantzia bat dagoenean, eredu idatzi batetik, idatziaren morfologia batetik, batez ere lexiko eta esamoldu aldetik, bezetara. Karo, kontua da, batzuetan, batuan sargarri, bideragarri diren forma asko, bazter gelditzen direla. Zergaitik, geurezun kostientean, horiek ez ditugulako baturakotzat onartzen, ez da? Eta hor, beren beregia ipatu nahi dut berriro ere, Derioko ikastaroa, gero Labairu ikastegia bihurtuko zena, eta gaurko Labairu fundazioa dena. Eta neure burua abonatzerik ez dut nahi, baina hor nago. Baina esan nahi dut, hor egindala alegin bat, hiru elematan finkatu zena, dakigunetik ez dakigunera, hizkera bizitik hizkuntza idatzira, bizkairatik batura, eta hor egin dira, batez ere material didaktikoen aldetik zenbait alegin, nik esango nuke importanteak, eta implementatu dira helduen munduan, eta euskaldun munduen alduan, eta hori gozagarri bat izan da, pixka bat zubi hori egiten. Eta nik uste dut azken aldion, batez ere, Labairu hiztegia izan dela beste pauso importante bat. Kodifikazio mailan, azken baten bizkairaren eta batuaren arteko hurbiltze bideak erraztu dituelako. Eta bintzat gure aldetik beharrezko direnak. Eta azkenez, aipatuko dut, etorkizunaz ez dut hitz egingo, ezta? Bueno, liturgia batzordea ere aipatu nahi dut, Binolako liturgia batzordeak egin zuelako, lurralde guztietatik, baina Bizkaitik ere bai, behintzat testualitatea bateratzeko aniz eta morfologia diferente erabili. Uste dut, horrek batez ere gizarte mailan, oin listar gitxiago baldin badago ere, aldi baten asko lagundu duela, Lapurdin, Xuberoan, Nafarroan edo Bizkaian entzun meza bat, behintzat hurbilago bihurtu dira lehenago zeuden baino. Eta bakarrik amaituko dut gauza bi idatziak alde batera utzita, gogoratuz, etorkizunari buruz bata da, hau Donostian ere esan nuen, nik uste dut, sartaldeko idazle, irakasle, eta profesio dutenen implikazio bat eskatu behar dela, pixka bat, sartaldeko registroak, bizi ditugunak, egunero darabiltzagunak, hori, eten hori edo itzultzen ibili gabe, txertatzen, mendatzen ikas dezagula. Nik uste dut hori, behintasun bat dela gaur egungo sartaldeko egoeran. Eta ez bedi gertatu, ikastolatik urten, eta nik naturzientzietan ikasi dut zer den marrubia, eta ikastolatik kilometro erdira dagoen baserritarrak hortuan mailukiak ipintzen dituela zer denez jakitea, sinonimiaren garrantzia, pedagogia kontuan nahi dozuena, sinonimiaren garrantzia. Horrek ze eskatzen du, irakasleen formazioa, kazetarien formazioa, eta beste bigarren aholku bat ematekotan, literatura irakurtzea. Ez bakarrik gaurkoa, irakaskuntzan plangintzetan literatura zerbait sartzen da, baina alde batera utzita daukagu pixka bat klasiko modernoa. Nitzako ez da onargarri, Leniz Bailarako batek, Juan San Martinen zirikadak eta estenkadak ez irakurri izana. Edo Lehartibaiko edo Bizkaiko batek, kresala bat irakurri ez izana. Ez dakenik ala gertatzen den, ala gertatzen den ez den, Derioko plazan aterako da.